Aste batzuk kontatzen genizuen, nola hoteletan erregistratzeko orduan eman beharreko datu kopurua hazi egin zen, beti ere segurtasuna aipatzen zen, baina kontuz, ze askotan gauza bat kontatzen digute eta legeak beste gauza bat dio, eta horren adibide Kantabriako lantetxe batean gertatu dena sola. Bai, asteburu pasa etortzekoa zen Kantabriara, familia bat, eta nortasunagiria eskatu zioten kopia bat egiteko. Bezeroak uko egin zion, zenbakia emango ziela bai, baina dokumentua bera partekatu beharrik ez zuela argudiatu zuen. Ika-mika gehiagora joan zen, epaitegietara jo zuen, eta orain epaile batek arrazoi eman dio bezeroari. Are gehiago, isuna jarri dio hotelari, 1.500 euroko isuna jarri dio hotelari, datuen babeserako legea urratzeagatik. Hau datu oso zehatza da, kasu oso zehatza da, baina sare sozialetan geroz eta gehiago dira norberaren dokumentu personalak ez partekatzea gomendatzen duten mezuak. Bueno, ez dakigu hotelaren erreserbagatik zebat ordin dute zuen, diru hori berreskuratu dute zuen ala ez, 1.500 eurorekin familiarentzat beste aste euro pasa txukun bategileko moduan ere bai, baina eman behar daukagu, utzi behar dugu gure deneia nan txartela fotokopia egiteko. Ia, Markel Etxebarria, Euskal Kontsumitzaileen Elkarteko komunikazio ardudunak eskerrak beti telefono hartzen digun. Markel, egunon? Egunon, odei, badakizu hemen gauzela beti, behar dozunerako. Eta esker honeko hitza gure partetik beti. Aizu, nana fotokopiatzea baimentzen du berez indarrean dagoen legeak? Ez, legeak ez du eskatzen nanaren fotokopia egitea. Azkenean, ostatua ematen duten establezimenduek, ala nola hotelek eta baita ere landetzeek, bezeroen datuak erregistratu behar dituzte, hori egia da. Hori segurtasun arrazoiengatik edo zer gertatzekotan poliziari informazio emateko egiten da. Hala ere, legeak ez du eskatzen nanaren kopia gordetzea, ez eta fotokopiak egitea ere ez. Zer da orduan beharrezkoa? Bezeroen datuak eskuz edo elektronikoki erregistratzea. Datuen babeserako Espainiako agentziak hainbat aldiz ohartarazi du, eta hau egia da, nanaren kopia egitea, gehiegizkoa eta beharrezkoa ez den datu tratamendua izan daitekeela. Beraz, kasu batzuetan, legez kanpoko praktika bati buruz hitz egiten ari gara. Eta erakustea bai, Markel? Edo berez legeak babesten gaitu nik txartelatu eta zenbakiak esaten baldin badizkiot beste aldean dago nahi? Bai, erakutsi behar dugu. Azkenean, lehen komentadugu moduan, nana erakustea nahikoa da. Baina nahikoa da erakustearekin, ez da? Azkenean, ostatu establezimenduek identitatea egiaztatzeko nana erakustea eska dezakete eta eskatu behar dute lege berriari erreparatzen badiogu. Baina ez dute inondik inora kopia gorde behar. Zergatik? Azkenean nan fisiko erakusteak aukera ematen die datu horiek gordetzeko, haien sisteman sartzeko, eta honekin ez dabe zer gehiago behar nolabait lege hori betetzeko eta legearekin aurrera eramateko. Kantabriako albistea daukago abia puntu, nola derrigortu nahi zuten bezero bat beren antxartela fotokopiatzera, berak ez esan zuen, zerbitzu ez zioten eskaini, hoteletik kanpo gelditu zen, salaketa jarri, azkenean epaileak 1.500 euro ordaintzera behartu du hotela. Hemen egiten dugun irakurketa, Markel, bada, Barne Ministerioaren eta Datu Babeserako agentziaren artean talka bat dagoela, legea ez dela guztiz argia? Bai, askotan gertatzen da. Niri talka hitza ez zait asko gustatzen, ez da? Nire ustez ez da talka bat, baizik eta interpretazio ezberdin bat. Eta zer esan gura da honek. Azkenean Barne Ministerioak segurtasun arrazoiengatik datuak biltzeko betebeharra ezartzen du, baina datuen babeserako Espainiako agentziak gogorarazi du baita ere lege horrek ez duela justifikatzen nanaren fotokopia hori egitea. Horregatik, hotelek zigorra jaso dituzte, datuen babeserako Espainiako agentziaren eskutik, gehiegizko datu tratamendu hori egiteagatik. Kontsumitzaile moduan zer egin aldugu, azkenean gure eskubidea da nolabait jakitea, informazio hori ezagutzea, Kantabriako kasu honetan gertatu den bezala, eta ezagutzen dugunean zein datu eskatu aldizkiguten eta zeintzuk ez, nolabait informazio hori erabili. Baina gure ustez, talka bat baino gehiago interpretazio ezberdin bat izan da legearekin askotan gertatzen den moduan. Hortaz diskutituko genuke talka bat bizioson esan den bezala interpretazio desberdinak daudenean, Markel. Bide batez, legeak ala ere hotela babestu egiten du bezeroak daturen bat eman nahi espaldin badio, ez da?
A ber, daturen bat emateagatik posible da adibidez hotelak gu kaleratzea edo bertan bera ustea, printzipioz beharrezko datuak ematea derrigorrezkoa da. Guk bezeroles datu horiek eman behar duguz, baina nolabait ezin digute derrigortu komenta duguna, ezta? Nan hori fotokopiatzera eta fotokopia hori eukitera. Izan ere, azkenean hotelarekin kontratu harreman bat sortzen dugu, ezta? Eta horrek esan nahi du nolabait, legeak aginduta ostatu establezimenduek bezeroen oinarrizko datuak eskatu behar dituztela derrigorrez. Hori bai, ez dute gehiegizko daturik eskatu behar, bakarrik legez agintzen direnak, ezta? Nolabait komenta duguna izena, abizenak eta harremanetarako datu zehatzak. Markel, aitortuko dizunik, azkeneko hotela erreserbatu nunean datu berri horietan jartzen zigula, gurekin zijoan adin txikikoarekin geneukan harremana azaldu behar genuela, baina gurekin ezken eman adin txikikorik, orduan etzigun uzten erreserba egiten, eta hor, aitortu ziguten ondoren webgunea oraindik behar bezala martxan jarri gabe zeukatela. Gelditzen da hortaz oraindik lan egiteko. Eskerrik asko, Markel!